gorilla tabakea. Tazo zein ezte duzu munduan goze ziltzen dira. Uarkatu hori ez da horrela, aurra gerara ez dira joaten. Tazo zein ezte duzu berrakoikoen interesak dira. Begiak ez urten ari dira. Euskaldunak terroristak gara. Tazo zein ezten duzu politikariek ez zaituzte maite. Barkatu hori ez da horrela, errege berriak den aldatuko du. Tazo zein ezten duzu Palestinako herria libre bizida. Egiak ez duten ari dira. Shuttle Atlantis on a mission to build, resupply,